bibolina, pianoa, gitarra, perkusioa, Begoñazpi ikastola musikaz blai. Dana dala, musika tresna edota musikako eskola ordu bakoitzaren atzean, 34 urte bitarteko musika proiektu integrala dugu. Hau da, Howard Gardnerren adimen anizko hitzen teorian oinarriturik, adimen musikala garatuz, ikasleek musika tresna joten ikastea ez interpretatzen be ikastea dugu helburu. Beti be honek ekarriko dauzan abantaila eta onurakaz, jakina. Instrumento bat jotzen dugunean, lantzen da eskerreko hemisferioa, logiko-matematikoa, esan daikegu, eta lenguaje verbal eta holan, eta eskumakoa dala igual parte artistikoagoa, eta bian lotzen dira oso interesgarria dabe zentzu horretan, ez da? Begoñazpi ikastolako musika proiektuari haurrezkuntzan emoten jako hasiera. Ikasleak 3 urtegaz, perkusioaren bidez, musika sentitzen eta probatzen hasiko dira. 4 eta 5 urtegaz, barriz, belarria, ritmoa, intonazioa landuz, klasikoa eta modernoa dan bibolina joko dabe. Horretaz gain ikasleek, musika tresnak honek erakarrita oroimena eta antolaketa lana hobetzea naiz emozioak kudeatzea be lortuko dabe. Bibolina jotzeari esker, umeen kontzentrazioa be garatzen ari dala. Eta emozioak be gehiago kontrolatzen da bezala. Eta hori musikalkiz gain, pertsonalki be garatzen ari gara instrumentu honi esker. Haurrezkuntzan pianoa eta musika hizkuntzari ekingo diutsogu. Besteak beste, intonazio ariketak, erritmoa, naiz kantua eta oinarrizko partiturak landuko dugu zalarik. Ikastolako ulermenerako irakaskuntza ereduagaz bat etorriko diran proiektuen bidez, ikasleek hainbat konpositore lan eta garairi buruz ikertu eta lan egingo dabe. Honegaz guztiagaz ikasleen kultura musikala apurka handituz joango da. Entonazioa lantzeko ahotsarekin eurek entonatu egiten dabe, nik lagundu egiten diet, baina gero pianoa erabiltzen dugu erraminta moduan. Eurek arinago edo errezago nabarmentzeko ondo entonatzen dagozan edo ez. Bigarren hezkuntzan ikasleek gitarra joko dabe, aldi berean jotzea eta kantatzea albidetzen dauan, zein euren autoestimua hobetuko dauan musika tresna. Esan gabe doa, horren guztiaren atzean, antzina antzeman zan musikaren onura dagoana. Azken ikasketek adibidez Estatu Batuetako Vermont Unibertsitatean garatutako lanak hauxe nabarmendu dabe. Musikak, motibatzeaz gain, oroimena, antolaketa lana eta planifikazioa hobetzea eta emozioak sustatzen edota jarrera zakarrak ekiditen be lagunduko dau. Garuneko hemisferio bietan izaten dan kombinazioak eskola jarduera guztiak garatzeko abantailak baino ez dauz ekarriko. Platonen esanetan, musikak arimari eragiten diutsona, gimnastikak gorputzari eragingo deutso.